Ongitorri dan hori. Hemen gauz, itxukirratean, geure eta zeuna dan irrati honetan. 107.0 kanoneko puntetik mundekako gasolindegriaino. Bestela itxuki.eus. Da gaur etorri ez elkarrizketara, eskerrezkoi, ekain, alaia, garazi, eta joane. Karmel da ikastetxetik ikitatoz da asko dakoie kontateko. Kaixo kuadrilla, zelan zauzie? Ondo. Batera. Ondo. Elegante. Elegante, ez da. Bermion esaten dales, elegante. Legoieles, bebai. Da, zer, eskiarazko itxukiri izeteko? Ez horren beste, klaserako gehiago daz. Bueno, entrenamientu eta gero esatu zela zu ez da ekain. Bai, ez, alanda. Da, agujeta barik? Hombre, ondino agujetak ez, agujeta bizar. Bueno, ongitorri. Ongitorri bebai, alaiari, bera da... Eskerrik asko. Eurekaz, bueno, kontako eskuzetan ibildi zen, bai, denpora asko pasazu eure honekaz, ez da? Bai, bueno, nahiko txu, bai. Ontxe kontako esku, irakaslie, eta bebai garazi, zelan garazi? Ondo, amen, total ondo, eta danok, uste dut, harreman estu haue, inoiz bez baino, eta bai, super ondo. Harremanak estutu, alkarregaz? Bai, asko. Piñita inzuie, match. Bueno. Antzo kontako zu. Eta Joane bebai aurti dabil, zelan zabiltz? Ondo, ni ondo. Ba, zuek zelan, zue piñita inzu? Bai. Dano zari maile bardinekuek edo... Bai, danok gara maile bardinekuek. Osa, bueno, da, ja, konta, mongo txagu irakasliri aukeri lelau kontateko apurtxuet, no? Zitxik erabakizuien etortie, eta zer dalata, eta gero guiz galderakaz. Bai, bueno, etor gara ontxek irratire apurbe komentateko Erasmus espirentzize. Ze azkenien, hori, Karmelitas eta handaku programa hau, eskola askotan ez dauena, eta karo, honekin zabia eurek bakarrik, 3 astetxu Italian, bueno, lehenengo astien eugaz, bai bakarrik egon diez. Ordu, bueno, familizegaz, euren laguntzigaz, no, euren artin ondiez, bai esperientziona, orduan apurbe, zabalduteko programa hau. Azalduteko, bai, ez da. Bai, eta kontateko, zelan ibiltzi zen, eta animeteko jentiri bai, parte hartzen. Bakotxan da orduan, famili bategaz. Bai. Bertan. Bueno, azkeningoko hastien, ni egon nahi kainen familizagaz, eta orduan azken hastien okintzu esperientzize igual bardin haue. Bai. Famili bardinen, zara azkeningoko hastie? Bai. Aranta. Da, beste aztebizetako familizez txarto porta dela. Ez, bardin. Bai, holan egon da planieta, ze hasta itzeskietera jondiez, eta orduan... Bai, azkenien gu, bakaro, gure eskolak dako ordutegi eta gute begatzuk eta kasunetan Italiako eskolak, bere gutegi propio dako. Orduan apurbeta molda inbizan garan eta azken hastien, ikasle batzuk jundie, zeure ditzu den da bien snow tripera. Orduan, bueno, batzuk kanpora jundi zelez, garazi junde ikainen familizegaz, alkarregaz zoten eta azken haste hori, alkarregaz pasateko. Etxe kentu kustodize, no? Vale. Oso ondo. Daia, zelan inzari sentidu bertan Erasmusen parte hartuti eta txakizu ezeuzer Erasmuseri buruz, jumaino harin jau? Ba, ber, joanek eta nik uste jakin jule harin jau, pasa urtin be bai joan ginen Erasmusen. Ni joan nahi antxekiara eta joane frantzire, ez da? Bai, Montpellier. Total, pasa urtin non gehinera, azte bete, bai espentzire askoz ezberdin ezen da, Bai, bueno, ez da izan guztiz izango diferentia. Txekiatik Italiara bardin ez da? Esperientzize, babitu,
kliman aldetik, hizkuntzie... Bai, kliman aldetik, superantzekue. Bai. Hotz gehiago, bai, hotzikue. Bale. Hemen hotz gehiago pasen da. Bai, Bai, oza, hemen gotza, hainez idalez, hotz gehiago pasen da, zu, bertan, ozeron, ez da, 0 graduten guante barik. Da zu, Joane, pasan urterikona, zelan ikusi zu... Ba, a ber, igual alda esan ez da familiz gaitxikero, bai, nahi pentsatu dut aldaketi ondala. Da zer harritutxu geizen, esperientzi bi horretatik? Ba, igual geizen bat, genti eta ikasliek eta holan. Ezakeri ez. Euren, zelak dizen, no? Bai. Batak eta bestie. Oso ondo. Da, esperientzize hitz baten ningo basan zuien, bauri, definidu edo zelan esango zezun. Dia, bakotxa izbeat, bota ekain, zeule lau. Ba, betu, niretzako izango lekide, guztiz celebrea. Celebrie da, zurentzako. Garazi? Niretzat, nau berrize eta divertigarriz nartien. Vale. Antxekala eduko txagu irakasli. Joane, izbaten, esperientzize? Ba, nik esango nauen igual, obiena. Obiena, Bai. Dandereño, zurentzako, zer? Irakaslik zer dino? Lehenoko viaje eurekaz, edo? Bai. Osa, zurentzako barrizea asuntue, no? Neuretzako be programa, osa, nik ez duten Erasmus. Claro. Ni be Carmelitas eta nik hasi izan duten, bai, nire epokan esan egon Erasmus, Aukeri okizu, orduen? Aukeri onzan, bai, esan dazten tokan euri. Orduan orain irakasle modu entzun nahi. Ba, hori bat esan aukeri okizu bigarren txanda edo... Ba, bigarren txanda, repeska esaten da lez, ez da? Orduen, zeure hitze, zein izango zan den esperientziona, hitz baten? Niretzako ondo, diferenti esango lekidot. Repeska be bai izango zan den. Alda esan repeska bai. Vale. Eta, bueno, Italiako instituturi buruz. Zertan datza, zertan berizten da institutoen bertako tailerrak zeuen institututik? Ze aldaketa horrek dauze? Gudagunak, libre. Ba, betu, lehenoko gauzi ordutegize. Bertan, pasada bada, ordu batak eta maretarako ja, eta kalin. Bai. Kalien, sordutera. Ba, sortzirek amar gutxi, no? Bai, sortzirek amar gutxitetik, ordu batak amar gutxi. Eta oso, ba ez da, kuriosu da, zeran 10 minutuko bi patizo bakaritako zen, patizutan ez duzela, patizura dauz bertan alako pasio baten dauen areto txubatera, edo barrera. Hori, barrera beste kontu beta. Barrera, tabernara guzuzan? Bai, tabernara. Da zitzen dabi, tabernan ba. Ba, sofa batzu dauz, batzuk egon bertan. Tequila, whisky, tabako erre... Ez da, como kafeteria. Tabako asko, Tabako eta baper eta pio bat, bertan, hori oso... Bai. Normalizeta. Ze adinegaz? Gura adine edo apurbet txiki jau bai, esango esan duten, Txiki jauek edo gazti hauek, edo txiki bueno, ez high school esan da. Eta nintzen dago ikontaio desberdin. Eta orduan, geure DBH azken bi urtiek, euren high school lehenengo eta bigarren urtietiez. Eta orduan hor, uste bakar izan dela high school. Bai, dako apurbet lehen hemen esaten zan moduen, lehen esaten zan, zeran da, 8. EGB, no? Oktabo EGB esaten dana, eta gero BUP estaitz 4 urte edo lako zer esaten zan. Bat, bi, iru, neukin jot, bat, bi, iru, eta kou, bai, 4. Ba, olako zer dako Horreura dako 8. mailera arte, eta gero honek jundizen institutora, da, eure ditzuten dabina gimnasio, dala hori, gure BUP antzeko hori 4 urte. Bai dako jaukera, 5. Urte diez. Parkatu, 5 urte. Eta gero bai dako jaukera FP antzeko batitzeko, bai bertan eskola bardinien. Bai. Orduan hori, ba, 10 high school horretakuek, hau da, gimnasioun DBH batxi honetakuek. Da dingo zuie orduen, parkatu, ordu gitxi hau, ez da? Ez da... Ez da hitz klase ordu gitxi hau badizen edo ez, bai, denporan bai. Ordu bat atarako kanpuen badauzen? Konturatu nahi da, juten zangaran horra, adibidez sortxirek amarkitziago bai. Nik pertsonalki, ez duten topaten zan diferentzize, juten berandu hau edo harin hau, eta nitzat hobeto esan da, ze harin hortete zezaran, eta arratzaldien, jute zezaran itxera, eta okinzu, arratzalde guztize, esatilez zapatuet, bai goizien egin zuz gauzek. Esan da flipantien euretzat. Gustein jatxu garazi hori? Bai. Hori beste kontu beta, bertan zapatutan,
Eberen 3. mailatik aurrera klasera du ez. Hori, bai. Izan bide, suertiokin zuia ez datzuela toka, bai eskola askotan, zapatu elektibu beti ez bertan. Así que bai dako, hori, 8:00 ordu bat atala zapatuten. Bueno, azkanien igual ordu bardin ez hartzin zuie, bai zapatutan junior bazaran. Bai. Nio nintzen Finlandian, eta han arratzaldeko zazpirek zire oten ginen. Jo, zoma denpora. Hori piota. Ba, noiz hartun. Eso, hori. Zelan? Sartun noiz. Bardin, goizeko sortxirek, zazpitzers dize sortxirek. Ostra. Bai, klasiek 35 minutu. Ui. Bai, 15 minutuko erdi bitxartie, eta klase danak 35 minutukuek. Jo, orduen pioa klase, no? Bai, da instalazio zona, kirola itzeko, okime bai kontuen Norberian eta Dinamarkan, da horretan Finlandian eta kanpuen edurre dau. Orduan barru nitzen da gizau, bai, total esperientzi hona esan zen. Ordu gizau, bai, diferente baran dute, bakotxak estilo badako. Bale. Atentzinu montxuie hemen dakote galdera baten, markata atentzinu eman zituen beste ikasgai edo irakasteko moduren batek, horrek zeu zerintxuie udauenak, Tranquil, libre. Niri gehizen harritzu duztena desberdini etzen daugila, esan da matematikan, ze azkanien gu baino kurso bako itxia dako Bai. Ezta? Eta matematikak, igualariak ez diz esan gure oso bardinek, bai, ulertu itse esan duz, bai, eitzeko modue batzutan total diferenti izan da, seguk adibidez, erabiltzen du bigarren mailako ekuazioa, eta horrek ez da erabil hori, eta orduan izan duen desberdin, eta holan segiteko, onda, ze andereinu askanien ulertu gara, niretzat, baina zikeran galdute gu hor, zerako zer hiela itzen holan. Italianoz ganera, ez da? Bai. Katzo. Bai, erreza da italiano niretzat ulertutie. Bai, azkenien nintzen zera belarrizera, Bai. Osa, klasitan, erdera lez, osa, gaztelania lez, bardin. Zer saldiren bat edo ekarri zuan diek? Allora, quindi, 1, 2, 3, 4, 5, eta holan, 30 arte, eta gero perke, eta holan, olekausek, lagunekaz. Da, saldiren bat holan alzuna osatu? Io sono molto bella e intelligente. Bueno. Ni bela dakotu. Neue ulertu dut. Hombre. Bai? Miri graziasko indozten gauze bakarra, gauzko indozten graziaze, bai, Bat espezial. Grekoa, Y dela. Zer dela? Y esaten da, en vez de grekoa, Y. Matematikan, vale. adidez, 32 Y elevato eta gu Y, zerako Y, eta ikusten du, Y bat itzen marrastu. Bai. Azkani matematika bakizuie internazionala dala. Matematikak, orduan, definizioe herri bakotxan edo kulture bakotxan alda esan. Gero, etxera aldu, eta guzando topa ya Y zeu zer zamadan edo bakarrik italianos, eta grezieran zelan esaten da Y, Claro. simbolo bat. Claro. Eta adibidez, Jane, nolako izan zen ikasle tailerreko harremana? Ze asko erlazionazari bertako italianakaz da italianukaz? Bai, bueno, klasekukaz batez ere, igual emoten zan dozkuakon igual lotxie beste batzuin ez guti eta hasti, hola, no seke, orduan batez ere klasekukaz harreman du eta... Lotxatiz ezara zu berez? Apurtxo bet bai. Hemen erotxik gauten, Da bertan gizau edo bardin? A ver, bueno, igual bai. Bai, izkuntxik gaitxik igual, ez da? Bai. Da, lagunik inzu? Bai. Nik uste baitz. Da, bestiok, adibidez, A ber, harremanak. Klaseko jentikaz, bai inotazen lagun batzuk, beste klaseko batzuk azbe bai, azken hastien ongarrales mobiten, klasetik klasera, bai, beste klaseko jenteko, motiekaz eta... Kirolan edolan, adibidez? Eta bertan, nire familiazik ere onduzten rugby itxera, eta rugbiko ekipoko bat eskolako udalez be bai, beragaz bai.
harremana. Zu berez baloman itzen zu, ezta? Bai. Baloman horik... Bai, eskola joten zendan, bertan Parman, alako Bermeo Gernika, da. Balon bat esan dozten, esati familiz izluteko Parmara, ez da itxiko gaztean entraten, da lo que sea, orduen. Da rugby, gustatxu edo... Bueno, jo enen rugby probatera, joten eurekaz fizikoe, eta gero ja jungin jenin pelotik jolastera, ja entrenamentuko balon, esan duztien ezin izan dela entrenaz, justu egun horretan agertu zen italiako selekzionako entrenadore bat ekipo hori entrenatera. Da orduen, da nahi not, ez etxa. Bueno, neuretzat, lehenengoko egunin, justo lehenengoko egunien, esan zen dozten emak, guzi joen neure lagunekaz? Dani, bueno, vale, zeneu pertsonalki uste nahiko lagunek gustan da azteitzie, eta gustan da jenti ezetuti eta holan. Eta orduan juten nahi, eta lehenengo komunin izan duten mutilek, neskak, danak lagun, super errezeitzeko lagunek, majuek, eta klasin bebai, ekainak esan dagorez, klasekuek, beste klase batzuetakuek, ize pasillotaku bebai itzen dutaz lagunek. Esan zuen esan bide dela, zuga segonda bai, neuga segonda neskie, hartu doztena, beran etxien lehenengoko bihastiek. Da, garazit inolez, nik uste dut, italianuek, dizela oso, como, igual geurelez, antzeko hauek. Orduan, lagunek eitzi da, errez haue. Ze diez, geurelez. A ver, zer izango diez, pues, diferentiek. Pertsona gara danak. Ez, a ver. Bizo kala batera, kordinetaz eusia. Ia zer, azaldu. Batzutan kulturek aitzik, gente da sarratu haue edo... Igual, ez daude kaletik esaten, hola, horrezta normalizita, kaletik juti eta holan itzie. Hori ez da bitzen, bertan hori ez da bitzen. Izan dozten nirien amak, oza, nio nahi antxe baten, berteko txeko amak, izan dozten, tino zela urte bete panaderi batera, da ondinok izonak izan zela esaten egunon. Da ez da baldatu panadeiletik? Ze gozo dago gize. Hori bai, bertoko gize, guarrada bat, oza, benetan. Da zuri ekain, zer etxuien kasurik aletik? Bueno, ez. Ze tristie. Da institutun edo? Institutuen jenti bere bulara du, esan bide bai, instituto hori, sobre todo, multilekaz beteta ondala. Ezta? Edo ez da esan zuen esperientzia. Nik bastante mizte ikusiot, ikusiot, justo klase bat, zan izela danak neskak, eta jugun zangaren klase batera danak neskak, eta bigaren klasien, esan diez, danak mutilek bat esan ezik. Eta esan da, esatilez bakarik aldiz egon mutilek edo neskak klase baten. Urien biztu, Hori da, Italiako eskola hau da berez teknologiko da eskolan dize, 1.000 pertsona dune edo lan. Gure eskolik azkenin ez daitz lauren ikasle edo badaku zen, más o menos, karo, doblie, triplie kasi. Orduan, handales teknologikue, azkenien mutil gehiago itzen da, erakarri eta han esan doztie, euneko 70 edo mutietizela, justo zuen partia dana purbet orokorra batxi antxeko horretan euneko 50 neskak mutilek nahiko ondo. Osa, eso jaigarri diferentziz edo, ez? Neuri nik bai garriak. Nire gustadaz kanpaie, klase bakotxan amaieran, rin, oza, pelikuletako les high schooletan, inglesak, eta ditzen dabe, ring, da ni petxatot bakarik esan dala hor, bai ez? Eta esan txagu, guk ez daku hor txerrini, eta esan du, zelako ez etxe? Bai, institutu dago, hamen bermok institutu den badako, nik ez nahi entera inoiz, bez? Bueno, lehen zuen ikastetxin behoten zan da fiketen basarien pasillutan. Bai, konturatu nahi. Ez tan erabilko zan, igual aurretak akaba da hoielakone beragaz txirrinegaz esan leike. Ia, irekazligazgu segundu baten, zenbat denpora daruzu horrelako proiektuen parte hartuten? Igual, haulengo zure urti da, bakizu zelan... Bai. Bale, lehen Erasmus esan deitzuten Erasmus. Hasi zen garan Comenius izena olako zozer deitzuten zen. Bai, Comenius olako zozer, ez dako tozu argi non deitatorren oren izena, da Erasmus batasun barruen dauen programa bat, gero pasadana Erasmus Plus izenagaz. Guk azkenin gehiago daku Erasmus hori unibertsitatien, ez da? Osa, imagineten du bertan. Gutaku 2012 Comenius hori gero Erasmus bihurtu zana, eta mantenidu indu. Eta ez da itzondo ze urtetan lortu zandun akreditazio bat,
eta daku Erasmus garantizeta gure eskolan 2027 arte. Orduan, urtero kingu, bai mugikortasun etaldien, bai honekin zabieles individuala, eta irakaslintzako bai, no betzu nahi. Orduan aukera pilue. Bai, ganera menos mal, izena kamizetxo jena, no? Benetan. Izenera, gozo zeu esan? Bai, biologiako dinezu, no? Biologiako, Bai, eske gaur biologian, gara moten, esan da... Charles Darwin eta evoluzio talan, eta konturatu gara, Charles Darwin janatzitxe, ditzen esan da Erasmus Darwin. Eta nimi dizu ikusten, eta esan da, igual, txarto lehidu, txarto entzun dut. Bai, nire bai, barri lotu nahi. Erasmus emintzen duen, Erasmus Darwin. Orduan ez dakizu Erasmus hitzen zuen horren txidako nori zena, No puede irakasle modu, no esto ez nahi plantia inoiz, ez itxi ditutzetan Erasmus. Bueno, etxeko lanak urrungotarako, galdetuko txutie, ia Erasmus, itxidako nizena Erasmus. Itzen zuen Erasmus, itxidako nizena Erasmus. Bueno, a ber, hemen zabala da aldizen egin galderak, bai, bueno, hizkuntza eta komunikazioari buruz ingo apurbet. Ondo topaten zuie? Bai, perfecto. Ze hizkuntzetan izan zuien normalien? Bitu, neure kasuen nik etxien erderaz. Ze ni unaien nire txekuek Valentzian utziren. Valentziako tipuek, Valentzia. Bai, Zunin neure les pasatxo orduen. Bai, unaien eta neuri ez zoe, esan duten, igual, berdan, izena orokorra da, zoe eta gauzi da hori, bera nama, Valentziako dela, bertoko, amuma dagoen atxien bai, Valentziako dela, eta itxa italianue, bai, erderaz daki, eta nik orduen entzien erderaz. Neure les pasa da txuntxo. Niri bardin pasadazten Finlandian. Bai. Bai, ganera zinen, geure etxeku bakotxa etorten, da niri datoz, bateko, akordaten nahi, baten izena Miko, honek, itzen finlandesak, Miko, palo, eta da niri datoz Julio Salinas bile. Eta neue, ez duten egin inglesez, dana erderaz, pena bat ekain sentiten dute zu praktik inglesez. Inglesenak ez da hartu, edo italiano, edo, bai, oso ondo, erderaz. Bueno, bai, gero klasien eta inzu... Klasien, bai, inure inglesez. Bai, txien gizak, bai. Ja. Bueno, suertibe bai, okin zu, ez da? Bai. Alde batetik. Eso es. Grazie. Emma, como coparlare... Italiano. En la tua casa. En la mia casa. Guk eitzesan duen eurek eitzesan duen italiano, eta justo aitzek, flipein jost, eta aitzek eitzesan duen, ez da eitzesan man, lau edo lan, eitzesan duen. La euskontza la batera, ez da? Berba? Era berien. Era berien ez, ez que Duolingo nok eitzesan duen, igual, mille ez da itzemat... Puntuazio, bai, zu berakaz, zelan. Ai, ni berakaz ondo. Ondo ez, bai, zeizkuntzeta. Ai, eitzezan duen, aitzegaz, batzutan berak erderaz eitzezan duzten praktiketeko. Bai, gero amagaz, eta nire, hartun duzten agaz, nire jost sisterregaz. Bai, o sisterregaz. Eitzezan duten inglesez, eta batzutan italiano, bai, ze ulertute esan duten, eta orduan batzutan igual eitzezan duten txiste bat italianos, Perdón, ulertu itxetan duten. Bai, aiztiegaz, bai, aiztieg ez da jakin izez ingles, eta italianos ja, eta seinakaz, eta arpizekaz, ja, eintze. Ondo. Bueno, praktikin zu berbalagun izu. Bai. Joanne, in what language you speak with your family in Italy? Nik enjot geizena inglesez, karo, niri injoste, como nire host family, ez da esan ikasle bat, niri hartundoz maizuek, da beran familizek, orduan maizuek uzan dauela, ez como praktike erderi bebaiz, da hizkuntza bat uzan dauena asakin, batzutan berak erdera zitzen zandozten, bai, edo batzutan bebai italianos, ze da hizkuntza gustatzen daztena da gudutena ikasi. Bai, ez da, oso sonoru da italianue. Gustatzen dazte. Entonazio eta lan. Bai. Per qué? Politxe da, pentsatzen dut. Bai, oso sonoru edo. Eta zer, gatzi hautan hori, gatzitzen zandatxuien, ondo, txarto pasazuie... Bitu, ez? Nik total ondo pasat bertan.
Errez, niritzat italiano. Mikrofonu apurtxuete Bai. zeuri, eskaltu zarales. Hala, igual bajatu apurtxuete zeure horra. Bai. Eso zuie pasa txarto, ez da? Italiano oso errez, niretzat, gitzinez, klasik segiduten zanduta zen, naiz eta italiano egin, maiz onden inuek. A ber, Erakasliek. neu kontako txute honenek, ze, karo, nitzu nahi lehengo aztien neure Erasmus eitzen, bai eureri, papurbel lagunduten eta hori dana, ordu neuren pentsu ere nahi apurtxuet. Bai. Eta lehengo egunetan, familizek asitxita, zelan zabiltzie? Ok, ondo. 10 de 10. Eta dinot, bueno, honek molosilabuek esango da behi ondo dauzela. Eta gero galdetuten zelan, eta pasiutatik ia ikusten badota zan. Eta moten zauen neuren estalkerra ni. Ia topaten badota zan pasiutatik, edo zozer esaten, eta galdetxien irakaslieri ondo dauz, bai, ondo dauz. Eta gero azken egunin ja atrapasan dota zan, ondo, venga, konta gauze, konta anekdota, konta, eta ja bai dana ondo, eta hor esperientzizek, bai, azikera baten nizu onatxetik. Ondo, ondo. Orduan ondo. Monosilabuek, honen, ondau, hau monosilabo kuadri, ondau, ba. Ni horre onda, apurtzu deskonekta itzen dut amendako tenagaz. Osa, gu dut esan, ez nago horren pendiente ja amengo lagun batek zeu zer esan badozten, zen hau ja fijeta, momentu horretan, hor dau nire bizize, oza, hor ere mun dau nire bizize. A ber, deitzu eta esan, ba, ondo nau, bai, ez da esan, egunero ditzu eta esan, bai, behitu, no seketa konta, nik nahi zagut, han pasa ondo eta... Esan egize, neure les pasatxo, eso guzan etorri. En parte ez dugu zan etorri egiz esan. Bai guzan dut etorri, bai, han nahuela niri ez da sustaten, han egon eta, bai, eta gaur zer inzu, eta kontan, nahi zagut, bueltatuten nahi nien, ja, ez nagoina. Barneratu bertan, esperientzizekan ez diz horren beste egun, eskanien, no? Ez, 3 astetxu, más o menos. Bueno, esan, bai, badiez, ondo dau, bai, egunero bako zuen honor, oztabe ataten txuna handik, ba, bueno, esperientzize igual apurtxo eta zikin duten da. Ala da guztiz Alaia, ze kuriosidako zer realde kasitzen zuie lankide txago? A ber, urtero aldatzien guez. Segukitzen du, en vez de herrialdik azpentsa, zentrukas, hau da, eskola diferentikaz, edo instituto diferentikaz. Orduan, historikoki intzu Italiagaz, Portugalegaz, Txekiagaz, Bulgariagaz, uste dut Inglaterran baten bategaz aldatzien guez. Aurton, esan diez, Portugal eta Italia. Honek Italiretzun diez, eta gero bebai hauntzek jungo diez debatz 3. mailako ikasle batzuk Portugalera. Ondo, bai, bueno, urtero hauri kanbizeten guez apurbet bai ikusteko irakaskuntza beste zentro eta herrialde batzutan ia zelako dan. Interesantik esango dizelakon batzutan barrialde igual urbile hauek dizela kulturalki, bai, gero beste batzu igual ezberdinetara zuti onuragarriz da, ez da. Bai, hauri, adibidez, zuek ez da itxigarri bazuien, bai, nik ikusi do eta non nahian nien, irakaslieri ez txoiela izenaz. Bai. Prof, hauri. Nile lenguen esan doztie, prof, no seke, eta dinot, ui, prof. Beste monosilabo bat. Egize. Bai, eta dinot. Pro, pek... Bai, profesionala ez da emoten, no moten dau, como estaitz laburbet edo laburdurie. Eta abizena gazbi bai, adibidez, neure horren izena, neure jostan izena ez da bizakin, oza, esakin jo abizena, prof Bruni, bai ez da bizakin izena, oza, esaten zan zasun, bai, hau, no seke... Bruni abizena, no? Bai. Prof Bruni. Claro. Eta bertan dokumento ofizialak eta albizena da gero izena. Zelan? Bai. Bertan dokumento ofizialatan edo presentaten zaren etalako gauzek, ipentzen dizu, balela, hortiz, ekain, ez da ipentzen dela bizena da gara bizena. Bai, hori herrialde askotan. Ba, niri... Hemen bai batxutan, bai. Bai, izenak aldiz errepikatu, bai, abizena gatzaue da. Ba, bitu zutxekian. Bai, hori, igual honino karneta baino ez zulako, bai, segida azten ditzenien, dokumentu batxien adinegaz ikusko zuzelan, kuadraten datxo. Da, bueno, aka hizkuntzan temigaz eta komunikazioa bateko ikasiko zan zuien, edo bardin etor zari. Edo asko jakin jezun zari da... Nego. Bueno, bale. Guzuiena, nork ikasi daugi zen? Ba, nik uste dut jungara laurra, eta bai ikasi dut, obviamente bai ikasi dut, bai
nik uste dut nahiko ingles jakintzule, eta orduan joan gara norra, horkuek ez diz, hemen beste mundu batekuek, eta dakizela ingles superrona, eta ikasi dut azpio bat berba. Ikasi dut gizau italiano, ingles esan biharrien. Bai, ikasi zue bai, enen apurbet, ez da itzelan esan, objektibo edo, bai, helburu eda, hori, zuek ikastie bai, akademikoki aldo batera itxitze, apurbet esperientzi sartzi, personalki, apurbet, hauri, soltatie, no? Zuen ambientetik, bueno, danok sarien nahiko suelto horretan, danok itzen zoie berba, hemen ez dako zoie hainbesteko lotxik, bai, bueno, ni zuen edadien zongo balekin nahien, zanein apurbeto lan izilik eskinutzu baten, edo batek daki. Bueno, hemen inglesez ez zuia itzen. Karo ez. Beintxete praktiketeko eta asentue hobetuteko, balizotxuie izan zuie, edo zer. Bai. Nik uste ez. Ez, Hombre, normal, onbazaran Balentxaku kasan. Karo, oza. Bai, igual, hobeto pronunzieten zu ez da itxe. Ez da itxe, paia. Komida. Erderazko gauzek, no? Ez da itxe. Alako gauzek. Dago, eza zuien euskeraz, eureri, ez zui eskatu ez da. Bueno, a ber, injun aurkezpen bat, euren azken egonien, Euskal Herriari buruz, da hartuen bertan ipetxago zen Euskal Kantak, Euskal kulturako gauzespi bat ipetxago zen. Bai, eta euskeraz bai eskatu ezti baten edo bitzen. Ia, konta dibidez euskeraz, eta danak diez latineti datozenak, ez como, 1, 2, 2, eta holan bardineti ez. Bai, euskeraz, tal diferenti dales, gratu diz, holan. Ja. Osa, ez da begi jakin bat eta bi esaten bez. Nire eskatu ez dien zorizionaz hori kantateko euskeraz. Geratu zindanak, hau egiritze. Da, kantazazun? Bai. Zorizionaz hori, bai, bueno. Bai, nik etxen be bai, ganera, esan txatien, eurek esan doztien hori, espainol eta valencianon arteko diferentzizek dauzela eta, da nik entzatien, Euskal Herri zen be bai, dialekto pio bada, euskera montasko. Eta entzatien berba baten batu eraz. Gero, bermiotarrez eta lotu ziren, oso ezberdin edalako nire. Bai. Bueno, horti segiduko apurtxo kulturari eta buruz, nola esan zan eurikaz bizitxie? Bertako familizekaz? Oso, a ber, niriek egizan nahiko, ez da etxeran esan, oso ikirizek izan diez, lehenako gunen bareko baten heldu nahien, zapatuen ja neskik erondu zen bere bi lagunen 2 urte betetxera. Bigarrena nahiko... Konfiantxigaz. Bai, super normal, erondu barikuen, heldu nahien egunen. Bueno, igual larrotasuneraz bai bitu, agertzen zara urte betetxe baten bitu, zelako mutile dakarten, nobedadi zara, gana, beste herrialde bateko bitu. Bai. Nordakoten zaizen, amen. Ez dut uste lan izan zanik, Ez, nobeda de modure? Ez dut uste. Bueno, ekain zuk esan biko zu gaztaiena, ez da? Ekain konta gaztaiena, ezugu esan konta, Venga, konta. Bitu, nire izta gustatzen zebez gaztaia, oza, ezebez, zero. Italiano, zara. Karo, Italia baten. Parmigiano Reggiano. Eta nik jateko asko, gaztai barik, lo que sea, niri etxekuk trampa bat inoztie. Pinozte zingaeta batzuk, progoso, que te cagas. Eta gero, 3 egunera edo indio zirena, da nik dara janda, esan duzten. Gaztaiokin da? Gaztaiokin jo gara. Da orduan etordatxu. Da orduan etordatxalako arpibat urtu ezten de, Da gozo zantzun, ez da? Hombre, gozo jantzuten bai. Errezetik ardot bueltan. Tranquil, zara lehenengo kuete zara zango azkana. Neuribe baten beren geni txikitzen horren pasata sardenetik esan da okeli dela eta bituta. Barrora. Bueltan behorrek gaietak ekarri duz, ez da? Bai. Aeroportura. Zui jantzuz? Bai. Horreko indoki gaztaieta txokolatia. Horrek esan dizu. Bai, horrek. Gaztaieta txokolatia, no? Bueno, gaztaia izan da rekeson. Bai. Claro, zuk esango zazazun, y esto rekeson. Bitu da sartuntxu. Bueno, da bestiok? Bueno, nik ekaineri... Familizegaz garazi, familizegaz flipen jabizugaz, ez da? A ver. Bitu zelako neska... Egiz esan, bai flipada bien negaz. Bai, ez da itse modutar flipada bien negaz. Bueno, lehenengo eta behin, ni oso zabalan nahielez, lehenengo kogun ja, junzan garan supermerkaturi lagunekaz, hartu izan dotazen 3 maskarille, neure diruti, 3 maskarille,
baltzak, Zer da lata? baltzak, zer da, ez da hitz. Iun zan gara etxera, eta esan duten, 3 dakuz. Niretzat, bat emantzat, da neure lagune, jost. Eta gero, bera naiz tintzat. Host sister, no? Hor egon zan garan, goizeko ordubizetan edo lan, pelikula bat ikusten. Eta gero haitzek urteten diez, eta guk horra maskara baltzakaz. Maskarille edo maskara? Maskarille, ez maskarez. Maskarille, baltzakaz da bituten atzera. Eta flipeten eurek. Bai, oso majuk danak. Oso majuek. Bueno, orduan ez dako zu feedbackik, familia gazelan... Super ondo. Ez un galdetu, zelan, ondo sarie, ondo portana... Familia gaz, enkantata gondiz neugaz. Bai, ez da. Bai, 3. asti be neugaz guztando geratu, bai, juni misan aien, beste etxera. Eta bai, beste etxin be bai flipeten. Super ondo, super egirizek esan dagoele zekainek, majuek, jateko super gozue, lehenengo kotxeko aitzek be bai, ez da sorbete limon, una crema de limon super gozo, errezeti bilardot, eta... Da ondo. Ahí está, bai, super ondo. Ja, Joane, zuk esan zu, irakasle batek azon zarela? Bai, zu okine sister, bai, okin dotez, okin dago 3 seme alaba. Bitu ondo. Eta, bai, ganera esan da, handi nagusitzen neure dadekue, gero hortaine urte bitxik izabe, da txikize, ondo? Bai, super ondo, ganera... Bai, benetan. Ganera danak esan diz, super majuek, da danatan guzan dozti, como planatan eta neupe parte hartuti eta horren lagunekaz eta lehenengoko gunin ja amuma eta txitzen etxera eron zandoztien, da horrek azbe bai askotan zuten zanaien euren etxera. Bueno, dana super majuk da, super ondo. Claro, esan bidemen joan edala apurbe musikarize, gaure musikarize. Bai, Eta eruntzoiela bai piano eta itxitzoiela, ez da? Bai, ze piano oten zan... atxitze eta moman etxien, ze lehenguzo batako bai musikarize, eta hori, bertara zuten zen nahi zaeten. Bai, hori, lehenko egunerako ja ez zetu zan duten lehenguzuek, bera familize, bezinuek, atxitze eta moma mundu zue. Super alegrik. Ian uzoten zu orduan. Bai. Musikintzat esan bido be bai, nik joten dut gitarri eta musiki, bi etxitara junaiena, bizeko kintzabi gitarrie eta musiki. Musiki edo piano? Musiki pianoa. Gitarri eta piano. Bale, esan du ba. Musiki be bai, gitarri eta piano. Musiki itzen zu, gitarri eta piano eta kintzabi gitarri bizetan. Bai, bi gitarra bizetan. Da jatekoren bat, holan aldana esan zuiena, Danak. Nik botak emin jotez, oza, petako oso, bai. Jode, niretzako pues super sin más. Jateko pasta dana da igual, se salsa zapore bardine, eta gara, esne zapore, jazte zapore, oza, da igual salsa zapore bardine, esto es ingasirik. Pasta batzuk, igual bat gozo, eta igual pizza gozo, jateko, pues lo más. Ber, jakintze gaztai ez da txula gustaten, igual ez da Italian hori zeure janarize. Ja, niri gustaraz doble P, pizza eta pasta, danak. Bai, pizza ni oso simpli nahi, da nik margarita hartu dut. Margarita be, gazteie bakari dako, da super gozo dago. Eta pasta, pesto eta carbonara hoien atiz nire. Pasta ti pesto. Da, emirtzentzoi. Con pistacho. Con pistacho? Con pistacho probasan duten baten, super gozo. Flipante. Joane, jatekue? Esan zuteles, danak, ezke zein esango leki ditze. Bategaz geratuko bihar bazinen? Bat, pentsaten dut izan dauila, ez da pesto ero gauzerraro bat izan zen, boloñezagaz. Da, zean da, espagetizek, hori supergozo. Bueno, orduen nik ustat, orokorrien gomendatuko zan zuien gentiri Erasmuseko esperientziz, ez da? Bai. Bueno. Araiari emongo txagutarte bat, porque suelta besteak zuie kontateko, bere irakasli bek zeuzer okingo daue kontateko. Ze balizo edo gaitasun eitzen daue landu ikusi duen txundu apurtzu da honen programaren bidez badau zeuzer eurek iguale astu da bina komentaten. Bai, a ber, apurbet idei da, gure
Bai, ez preocupe. Hauri, importantia bai esatie, Erasmus Plus programa hau ez dela purbet geukudune hitzeko. Importanti da, hori, zelan da, agenda 2030 famoso hori, apurbet hori promozionateko bai da. Orduan gu eskola barruen apurbet zentraten gara jasangarritasunegaz eta holan. Orduan, honek jundi ez apurbet ikusten, eurek soltateko, ez da? Kulturalki, Europar batasun barruen, purbetu lortziko zelan funtzionaten dauen, ikusteko komunitatorio existiten dela herrialdien artien. Bai, honetaz aparte, honekin zabie mugikortasun individuala, bebai dau taldekue, tor bai juten diez kanpora, purbet ikusten hori. Eskola bakotxak ukeratzen da purbet balore bat hori agenda 2030 barruen, eta hori landuten. Guk hemen Urdaibai edakulez hemen, eta hori bermiot jasangarritasun egiten du lando. Nik uste da solta dizela, Hombre, bai, bueno, ja solte espadizen egon apurbe gehiago, ez da? Eferbestente badauzen anesto, gure ikusi bez. Zelan non dizen, suelto baino sueltu hau. Vale, da, apurtzu bete rollo personaleran txe... Bueno. Esperientzi honek, ze intxui apurtxu eta elikatu aparte izkuntzie, kaineri izateko ez, bai... Bueno, a ver, jateko bat oso gozon zan, Bota. Izen zan alako oiue eta beikonagaz enroi eta izatilez, eta hori laban, eta hori oso gozo, eta azpitos lako pasta bategaz. Azpitos? Bai, azpitos, baki roi horrek hartuzko barritak, azpitos, pues aurrako zaporeakon pasta bategaz. Horre di, esa txamarrak loitxuten da binak, da ginek eta hori? Bai, umie gartzin dauzienak. Eso, risketos diez, azpitos ez daitxe. Bueno, aurrelako bategaz, da oso gozo. Euretzat, nuen leko bakotxera, esto es importa horren beste jateko. Asko gustan daz, bai, egin gustan daztena pertokuek da gentie ezetutie niri pilo bat pasada gustan daz. Eta orduan jute esan nahien horra, eta gero eta lagun gehiago itxesan dut zen, gero eta posa begote esan nahien, ze esan da, niretzat momenturik onena, esatie lagunek asegotie, lagunek gero imagine, esati zeuri, esatilez emari, esati zeuri kursu zeu geratu, esatilez ja, taldin parte. Ja. Da irakasli ezer arroz sentidu de... Bai, nik ikusi dutaz hori, tranquilamente, esan duteles monosilabuka, esan du, ondo dau, zeuren kabuz, ez duztie bihar ezertarako, eta argiokin jot, ondo dauzela. Gero be, bueltan be bai, hori bakarrik hartu da biegazkine, laguntxapur bategaz bertara llegateko eta hori, bai, arazo barik, pertsonen nagusi moduen, así que hori be soltatu zune hartien. Igual zeure gauzek behitxeko tarti montxia, haino ondo porta izelez. Bai, ni bertara bai juna irakasleen Erasmus itzen, deitzuten dana jobsa duguin. Da, apurbet gure artien, gure berbetan ikustiarren, praktike antzeko batzuk, orduan ikusten hango irakasliek zelan emoten dabin klasi eta holan, eta, nahiko antzeko, no? Azkenin pentsaten du kanpuen gauzek super diferentiti zela, bai azkenin nahiko antzeku da, eta ikusten zuen, hemen be gauzek ondo itzen duzela, han be ondo itzen dabila, eta apurbe konpara. Errepikatuko zenpeo duen. Bai, esperientzia hau gomendatuko txate don hori ikasle moduen, irakasle moduen, eta danari. Eta, unibertsitatera llegaten dizenen be bai, okingo da bie Erasmus famosue itxeko. Bai. Vale, orduen alaia, zegoaz egiko apurtxoak izau, ze mesu emongo zazun zeuke familizeri, eskuntza, komunitateari, horrelako proiektu bateri buruz? Nik esango, mundu guztiza animeko lekidot, holako programa baten parte hartzera, ze gainera hori, Erasmus izena da, Europar batasun barrun dauelako, subentzionata dau. Azken nien, aukera oso nada, kanporatzuteko, beste herrialde bat ezetuteko, hizkuntzak landuteko, nitu nahi Duolingogaz, 700 egunko ratxigaz, bertan ikusi dut, 700 egun ez da ala inbeste. Bai hori, eurek ezitzeko apurtxu bet, eta ikusteko akademikotik kanpo bai asko dauela. Eta hori, gurazuek ikari galtzieko eta esateko apurbe libertadia emoteko euren umieri bebai,
Azken inkampuan ikari emoten dau, bai... Zua mazara? Ni ez, niko gata laurteako eta zondino, ondino gazte nahi ez, nahi ama. Bai, ondo, bai, gu desan ze, azkanien, klaro, gurasu, zakitzik etxibako zun gurasuen prekupazinu hori barneratute. Ba, a ber, nik, ez dakot, irakasle modun, prekupeta hona bez, etuten dotaz, burudo pertsonatiez, klaseko onak bebai, ordun auri. Bai, bueno, neupe hori intzu batxarra gurasukaz, eta ikusi du zeuren prekupazinuek, ze famili segazongo diez, ze galanez, zeranengo da bai buelta esan dune, hori bakarrik egazkinen, segimiento hori eitzeko, ze karo, azkenien gatsa da be, zondino gaztetxutiez. Bueno, barduen ez da, itxe noiz dan matrikola zino zazoia, bai, ze mesu botako zantzazun gurasueri, apurtzuet kontuten okintze... Bueno, hauntzek da matrikulazio sasoiet, jakingo zuie gure ikusliek, bueno, itxukirratiko ikusliek. Neube, nik atu edako eta zen nahi gura zuarro etxik galdetutxo. Amendako eta punteta... Bermioko negozizo danatan dauz kartelak, neketen zute dutena gerra de karteles. Batzu geurie, beste batzuk, eta horra sarie fije, bueno, hauntzek da matrikulazio garaize, orduan, nik mundu guztizea animeko etortera, unkesa eskoli ezetutera, daku guzolako programa pilo bat, mugikortasun programa talien, bezepa dauen nino gure zuen, hori, 3 aste kanpora, bebai daku hori astetxu betzutie lagunekaz, bueno, eta hortaz kanpo, akademikoki, pertsona modun bebai lagunduten doa purbe tesitzera, eta bueno, honek esan biak dizen gauze politzek, bai, bueno, etortie, ikastia purbe zelandan gure zentruet, animetia. Vale. Oso, ondo, bueno, horren, zeu ekaz, ez da izergizau altxutien, zeu zergizau dako zuen zeuek kontateko esperientziz? Eskolien esan dagoena, ni egonai bizi guztiz eskolan, eta egiz esan, notaten dut, kanbizuek juten nahien in italiara tamen, ze amenda ja, famili moduen gauzela ja, ze da, eskolilez, eta ja familiariz eta gauz, eta ni italian esan da, ez da esan, holan, familia girue horren beste, esan da gizau... Hombre, bai, eski hori igual dara uzlo kon bizi guztiz eskolan. Zer dara uzuz, amana urte? Bai, naiz eta egon bizi guztiz eskolan, batzutan, igual, ez sentiten hori... Zinue, oza, fiestatan egoten eta holan, eskoligaz, eta holan, nik uste dut, gentie gehiago itzen dara, piña modu. Bueno, eskerrik asko garatzi, moten dago etxagu gido irik emon, berariok gustatzen zan hori. Gustatzen ez da bela bihar bez, Vale, orduen da bestiok, ze... Taitz garazik gauri bota dauzuek, zeu zer dako zuien holan... Zeri buruz, eskolari buruz edo... Bueno, guzuiena, azkanien badakitxe, beste eskolari buruz ez bingo, bera? Etorko diz beste eskolakue kontaten beste eskolakue. Igual, bebai, olako Erasmus batek aukeri moten dauena da bebai, balori nimitzeko, sauzien ikastetxien, ez da? Hombre, egiz esan, pentsaten da baino kaina gezo sartzen dago eskolan, Osa, beste eskola batutan pasa bada, hemen italiako eskolan, ez da biten, ez ebes? Ez ebes. Osa, pasada bada, ez lako... Da zurk kaini guzu. Guzan, bai, igual bihar bada. Bai, pitzatezu bihar dela, no? Bai. Azkanin disiplini eta... Bai. Bai. Etxago mongo irakaldigiz, esango eskua, baietz, da zeuek sentite mazuien, baietz, holan da. Orduen pianuz rozu joane? Bai. Que guai, no? Bai. Aukeri okizu, bituz ondo, Ja, ze piano bat eokitzi horti, bueno, teklautxu bet, bai, teklau, ez, teklau esan da, teklau esan da, pentsate, piano de kola bat imintxuiela, berdan. Ez. Bai, aún así, teklau okitzi be, inok, edanok ezako. Edanok ezako, bai, bueno, aukerian, hemen asko praktiketen zu? Claro, bai. Da, bueno, alan okizu tartian ezoxideteko. Bueno, betiak baten du galdera estiz trampa, bai, ez dakizuinakaz. Animeten zarie? Bai, perfecto. Horguez, geure bete honetako. Bueno, pasan hilekuek dierbe, gabonatan ez dazkuzkaduke. Horduez. Ekain eskubaloi.
ia, zein da zurentzako, bitu, berari galdetu entzaten artien, galdera bardin edalez, zeudako zuen pentsateko. Zein da zurentzako domeka perfektue? Ba, betu, adut erantzun ja, edo itxoren bidot. Prozesa basun, aurrela. Ba, betu, altzaten nahi, amarratan, hartu dut gozari betan, zumo, kafe da, joazana. Joazana? Ez dingo zer itzen zune, hauri da perfektu zurentzako, no? Itzen zune. Bai, hauri, oza, hartu joazan bat goizene usatuteko. Eta gero ez da, pues jake perfektu dan, nuen goizien ondartzera. Bai. Ez da, Udeko domeki da, hori. Bai. Nuen ondartzera ez da, edo surfitzera edo buzeate lo que sea. Bai. Gero natur voltea altzera, jan. Da handako zu gaztai itxaroten, edo zertako zu etxien? Etxien, esan da, kostillak, sarriez? Saietzak? Saietzak, saieskize barbakoan, eta horita gero ja, patxuga zeiretan edo aldera, banuen mare altu dau, eta banuen sartatera, ez da, ondartzera. Ondartzera. Bai. Hauri da, zeure dago meka perfektu. Bai. Oso ondo. Irakaslie, andereño da nalaia, zein da zure domeka perfektue? Bindu, banik argi dakot. Esan bide egun bet, lehenko guraldiz ez da buena, lar beronietzako ez da udeko egun bet. Bai, egun bet da buena eguzkize. Badakizu eta ez da txik bez. Domekasko kaulan esaten dize. Bai, horra txik beti esaten da, kasualidades, perfektue. Bezara zuteko edo. Alda esan, el día del señor esaten da, ez da. Despeka itzen da, domekatan askotan, ez da, pasaten da. Bai, benetan. Ba, hori orduan eguzkion bat, ondoloen, amarrak, más o menos, izartuko la kalma esaten da, no? Lasai, armosu hartun, eta gero, lagunek azgeratu eta ibiltzen zuen nora, holan, mendire, edo igual mundekar arte, ez da esan behar, holan, edo portutik, rompio alasa bueltak emon. Ibiltzen egon, kafetxu bet hartu tranquilamente, eta etxera llega berandu. Bakizu, irurek, inguruen, bai. Bertan jan tranquilamentien, igual sobremesa txikitzu be, familizegaz berbainkeran, tal. Bai. Siestatxu bet, eta gero gogu badauen bueltatxu bet erritxik. Eta gero huri, zazpirek inguruen zazpi sortzi, etxera, eta apur bet irakurritalo, tranquilamentien. Ondo. Bai, domeka hon bat. Tranquil garazi, joan ere zango txatoni. Claro, eski ikusten txutan, apurtxo dugu duzatu momentu. Joan pianistie. Zein da zure domeka perfektue. Zango zan adibidez, altza, pederatxizek ero holan. Alaek esan dauelaz egun argi bet, bai ez berugaz. Eta urten igual kalera lagunekaz, portotik ero, seganera domekatan la merita, gente pilo bat uten da. Ordon gustaten da ez da hori girue. Tranquiltxo hau igual. Bai. Gero igual jun jaten, txiruretan ero hablan. Bai. Egon apurtxu bete txien. Gero, aratzalin no ez da kalera. Da, egoti berandura arte, zegero urrengoko egunien ez dago eskolarik. Joan kale. Ez, bai. Domeki esan du, zapatu, Bai, perfektu esango zan, astelenan espasa nago. Bueno, zuke ala dinen hori eskatu zute zeue, bai. Astelenan klasa asumira, sentidat. Bai, zarales italiani zapatu nesu zumbiar. Enaik jate. Prez garazi? Bai. Segundo txubet, Portxo giza luzetukot. Garazi? Preparata zauz? Bai. Garazi. Super Garazi. Com actua Domenica Perfecta? Italianos, Mercedes. Ja, bai. Txurten italianos? Ez.
La tua domenica perfetta. Bai, osa ulertu dut, bai, ez dakitzitzen italiano zorain, hau dana, asantu. Lehenengo eta behin, perfecto izango zen, zapatu esan badan, bai, bueno, hori ikendu ingu, da domeki imagine dala. Orduan? Gure basun zapatu bota kanbizeku galderi. Guzu zapatue, nahi zau? Bai, mesedez. Venga. Zapato perfectu, garazi. Vale. Orduan, izartuten nahi, goizeko 9 gitxi gora bera. Bai. Eta ez dau, ez eguzkiz ez lainotute. Dau, hori, bakizuie, dagona, batzutan eguzkiz bai geizena lainotute dau. Bai. Ba, meko, gualdi estandarra. Bai. Eta nahi zago dotetxie, hotz hau beru baino. Bai, hotz bat azara nahi joen jertxe baten kalera. Orduan, juten nahi, eta goizien, lagunek aznuen, oinezeitzen edo, ez da izin maz, geratuten lagunekaz, gero, janitzen dut, hau espezifiko da, solomillo jaten dut, bueno. gatzelo ditzagaz, importante. Zer duten? 3 txerdizek. Vale. Gero, zortzirek eta laurdenetar arte beba irakot libre neuku dutena itzeko, lagunek azuteko, etzien pelikula bat ikusteko, neuku dutena, zortzirek itxigora bera, bai. Nuen dantzara. Dantzara, bai, zapatuen? Bai, zapatuen, ez toz importa zapatu dara. Zu ez dantzan edo akademizera? Akademizera. Vale. Eta imagini akademire luten aginin, bai. Eurize dara. Eta akademizen dakot kristalesko forma bat. Tardun, Eurize da, osako rosa. Ez da ros. Bai, lertutze rosa. Zingo, kristaleri badagoen. Bai, gernikako. Vale. Hemen dau kristalerie, Eurize, eta neu dantzaten hor, eta gero egun baten beba izan duen lo egin, hor, akademizen, eta lo egin akademizen. Super espezifiko da, bai, bueno. Guztan da, dantzanoti barruen, kristaleratik ikusitxe kanpun Eurize dela, no? Bai, eta besti sufriten eta ni dantzaten. Bueno, hemen bakotxa danaku haulan dalez, zeuen domeka perfektuek, eta garazi bota dau beran zapato perfektuek. Vale, eskerrik asko etortik gaitxik. Beti akabaten du zeuen gustoko kanta bategaz. Inguna da, andereño itxiku aur. Tengo dauena da lelau ekainek, garazin kontra harri horriar, eta irutiko bienara, eta irabazten dauena joanen kontra. Eta berak irabazten baduen, badakitziles gati buskatuko dauela. Lelau, garazi, ekainen kontra. Prez hauzie? Venga, harri horri, bat. Osa, bat. Bat. Bat zero, no? Bat zero. Venga. Harri horri. Bi bat, no? Bai. Te la mierda. Iru zerora. Eskubalo egin itxamena. Jakin bide galduten deporti. Ez que nik egin ez dakitze kantamingoten. Bueno, lelau irabazi. Igual gero ekaino ditzen txat, bai egodot irabazi. Honi zu irabazi. Arri horria, arri horria, arri horriar, arri horriar, arri horriar. Bueno, ez da itxe kantamini. Azkan irabazi zu? Orduan, Alzazu emontxandi bebai, euren gure oso. Gudot, euren arti nahi bat. Zelako? Euren arti, nik ez dakitzen emini. Eta bakitze eure dakizela zingo da bine emini. Nik ez da hitz. Kain, gure basun zeuk. Neuk. Emini zeuk, zelen esan daue... Eso, emini zeuk. Gatibu, eta zuk esan zu jalbasun kanta bat eskatu. Bitu, azkan nien zelandan gauzek. Bota. Esango, ez da hitz. El blues de Aranjuez. Aranjuez, ez da izan. El blues de Aranjuez. Nik ez da izin da, no? Ez da izin, Roten, no? Roten, no? Zabesan ezer? Nire guztaz bakarrik irabazti, ez da importa ze kanta. Bai, roten sortxina. Ez da goti dari, pesa. Roten amairu, bai. Vale. Vale. Prest dakot. Bueno, kuadrilla, zer? Nervizuek aspaldizun zien, ez da? Bai. Ondo pasazuie? Lehenengoko momentu. Bai. Erasmus baino beto edo erratiko esperantzize? Ondo, bai? Bai, ondo. Bueno, ongitorri tortik aitxik, eskerrik asko, alaiari, irakaslie, garaziri, ekaineri eta joaneri. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri. Segidu zeuen, eskerrik asko, nire ondo pasat. Elikatuten zeuen burue, ondo ikasten, eta aurrera beti.
Baguez ekainek eskatu dauen el blues de Aranjuez Cegas. Ondo segi, gero arte, agur.